Zorriaren larrua, behin batez Hungriako erregina bere alabari ilea orrazten ari zen. Kontuz, ama, mine ematen didazu. Zer da hau, zorri bat. Ea nolakoa den. Nolakoa izango da, nazkagarria. Oso polita. Hil behar dut atzaskalen artean. Ez, ama, kaxa batean gordeko dut. Zorria jordezta pentsatu ere. Ai, etxetik alde egingo dut betirako. Ai! Tira, guazen zuraitari galdetzera. Baina behin batez zorria hil zen. Ai! Ixo, alaba, ixo. Ai, nire zorria. Hainbeste jantzu lertu da juntara joan. Ai, nire zorria jan eta jan. Txerri txiki bat bezala jarri zen, eta gaur derrepente zaz, lertu eginda, hil eginda. Ai, nire zorria, ai! Hainbeste jantzuen lertu da gizara joan. Eta horrela, zorriaren larruarekin danbor bat egin zuten. Isiltzeko beti zorri danborra jotzen. Isiltzeko gauza bat esan behar dizut. Zer gauza? Zuraitarekin hitz egin dut, apustu bat egin behar dugu. Apustu bat? Bai, goazen zuraitari galdetzera. Goazen, para. Erregeak horrela esan zuen. Gauza bat pentsatu dut, apustu bat.
plazara eta leku guztietatik eta irakurri baino. Griako erreinu hartan 3 gizon amigarri bizi ziren. Ni super jakintzu naiz, beti ideia azkarrak edukitzen ditut. Ni super indartsu naiz, izugarrizko integrador. Ni super entzule naiz, urrutitik entzuten dut dena. Entzuna guazilaren bandoa. Porron, pom, pom, erregearen partetik galdera bat. Printzesaren danborra, zer egina dagoen, asmatzen duenari, bere bizkar gainean, eraman dezaket, adina aurre emango zaio, eta ez duenari asmatzen bere diru guztiak emango zaio. Porron, pom, pom. Sikatu larruz. Ez duzu asmatu zure dirua ospakengoa. Ira alabaren amorra zer ezagutzen da. Txerri larruz. Ez duzu asmatu zure dirua ospakengoa. Ira alabaren amorra zer ezagina dago. Oilar larruz. Ez duzu asmatu zure dirua ospakengoa. Gaur aski dugu aita nekatuta nago. Bai, diru asko irabazi dugu. Hori dago, bihar gehiago. Hau hasi entzun duzu bihar arte. Bitartean hiru supergizonak oso ere. Bai, palatzuan erregea eta printzesa hitz egiten ari dira. Zer esaten dute? Esaten ari dira, beresten ari direla. Hori bakarrik? Ixo, Zer? Zorri larruz egina dagoela esan dute. Zorri larruz? Bai, zorri larruz. Ja. Ez diru pila bat irabaziko dugu. Goazen gaztelura. Baina jako batean hiru supergizonak herriko gizon emakume ez zuten asmatzen laborra zero irakurtzen Nire alabaren danborra zer ezagina. Azeri larruz. Ez duzu asmatu zure dirua ospakengoa. Nire alabaren danborra zer ezagina. Pasor de larruz. Ez duzu asmatu zure dirua ospakengoa. Orain bai, baina jako batean nire supergizonak hartu ziren. Nire alabaren danborra zer ezagina dago. Begira, zorri larruz. Nola, zerri larruz? Zorri larruz. Jasmatu dute. Kaka zarra. Lasai, hau hasi emaiozu bakoitza